arrazarkerian narkako zerbitzutik nator, ez hitzaia naiz. Eta nik bai esan nahi nukela, alde batetik oso pozik nagola egin den bideoangatik eta partatzaile guztiangatik. Eta bestetik ezin dela utzi esan gabe, buloak gaur egun egiten duen minen, batez ere. Buloak gezurretan oinarrituta daude, eta hortan bakarra zentratzen bagara, ikusiko ginen, baztertu jengaitola, baina ikusiko baginu, daudela gauz gehiago, batzen gaituna, azkenen bulo horren kontra borrokatu ingo ginen, eta borroka hori egiteko buloak suntsitu eta gure arten elkarlan bat sortu barra dela. Hoi bakarra zain nahi nun, eta batez nahi bihotzera jatu zaitela bideoa ikusi dunen. Oso polite da eta gauz oso importantek esaten ditu. Orduan, jendek jakin ikusi barko zuen, behin baino gehiotan ulertzeko zer esaten nahi den da zer transmititu nahi den. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.